550 ikasleek eta 60 langile inguruk osatzen dute Antoniano ikastetxea. 16 urte bitarteko gaztetxoak daude bertan, eta Ainhoa Mendia bertako zuzendariak azaldu duenez, hainbat neurri hartu behar izan dituzte ezohiko ikasturtearekin ekiteko. Etxealdia bukatu gendunean, uztailean, gendun, pixkat kontingentzi plana idatzi gendun, da kontingentzi plan hori idazteakoan konturatu ginean, aldaketa batzuk edo behintzat erabaki batzuk hartu behar genitula. Horietako bat zen, DBH-koen ordutegia, orain arte izan da ordutegi zatitua goiz eta arratsaldez, eta erabaki gendun ordutegi trinko batea bideratzia ikasturte honetarako. Batez ere sarrera arteratan pilaketak saihestu nahi genitulako, eta bestalde baita ere jangelako erabiltzaile kopurua ere horrela ekin genezakelako. Hori izan zen hartu gendun erabakitako bat, DBH-ko ordutegiari dagokionez, eta gero sarrerak eta irteeratan orain arte erabiltzen genitun 3 gune, txikianak, haur hezkuntzakoak, lehen hezkuntzakoak, DBH-koak, eta aurten beste 2 berri sortu ditugu. Orduan 5 sarrera eta irteera desberdin dauzkagu, ordutegiak ere moldatu ditugu, eta beti ere saihestu nahi duguna da jende pilaketa hauek sarrera eta irteeratan. Egia da, martxan hasi gehala, eta esan dezakegula ondo moldatzen gehala. Ikastetxea etorri behar dute etxetikan temperatura hartuta. Hala eta guztiz ere guk hemen gero ikasle guztiei berriro hartu iten diegu. Baina iruditzen zaigu etxetikan hartuta etortzen baldin eta etxean ematen baldin badu 37 gradutik gorakoa, ekin dezakegula bestiarekin baita ere pilatzia, ezta? Orduan ikastetxera sartu aurretikan guk berdin hartzen diegu da nahi temperatura, eta baita ere sartu aurretikan hidrogela banatzen zaie eta eskuak garbituta gelara jutegea. Baita ere beste neurri batzuk dira, jolas garaira joan aurretikan eta etorri ondoren ere eskuak garbitu behar dituzte, eta ikusiko bagenduka ikasleren batek sintomat edo zerbait baduela, badago COVID gela bat prestatuta, eta bertan egoten da. Horretaz gainera baita ere oso garrantzitsua da gelak erabat aireztatzea. Orduan, bai da gela guztiak dauzkagula leiho ederrakin, eta orduan askotan zabaltzen ditugu leihoak aireztatzeko. Ikasgeletan pasatzen dituzte ordu gehien ikasleek. Nolakoa izango da ikasleen eguna funtzionamentu berriarekin? Musukoak zein pisu izango du bertan? Hezkuntza sailetikan ahalegina eskatzen digu talde egonkorrak sortzekoa, batez ere gero begien artean kasu ematen balitzateke rastreo txiki hori egiteko, ezta? Guk esan behar dugu LH bira arte talde egonkorrak sortu ditugula, eta hortikan aurrea maila aska egiten ditugu talde egonkor horiek, ez gela aska, maila aska. Hau da jolas garaian, sarrera irteeratan eta maila aska egiten ditugu. Hala ere, saiatzen geana ahalik eta gutxien egotea begien artean harremanak. Gela barruan, bataz beste 21 ikasle ditugu gelako, orduan gela barruko distantziak saiatzen gea bermatzen. Denetan bat eta erdi agian ez da bermatuko, baina bai dauzkagu mailak jarrita, distantzi ederrakin, eta bermatzen da. Txikienetan ezin da bermatu bat eta erdiko distantzi hori, ze beraien arteko hartu erramana, hau da aurrezkuntzan, urte bateko gelan, 2 urteko gelan, beraien artean, jolastu egiten dute, beraien artean, talde kohesio horretan harremantzen dira asko. Baina handienetan, bai maila ditugula banatuta, eta 1 metro eta erdiko distantzi hori bermatzen dugula. Hezkuntza sailak azkenengo agerraldia egin zunean, abuztuan bukaeran, derrigorrezkoa jarri zuen 6 urtetik gorako ikasle guztientzat oro musukoa erabiltzearena. Ikastetxean guk ere 6 urtetik gorako ikasle guztiek oro musukoa eramaten dute, eta irakaslego guztiok ere bai, ezta? Denok eramaten dugu. Eta aldiz, txikienetan ez dute eramaten dutena da irakaslegoak musukoa. Beste hainbat hezkuntza zentrotan bezala ordea, Antoniano ikastetxean ere eskolaz kanpoko jarduerak eskaini izan dituzte. COVID-19 dela eta nola antolatu dute arlo hori? Urtero bezala, eskolaz kanpoko eskaintza uztailean bialdu gendun famili guztietara, eta momentu honetan izen ematepia irekita dakago da. Iraila guztian izen emateak ingo ditugu, bai eskolaz kanpoko ekintzetarako, zein eskola kiroleako. Pixkat gaudena zai, hezkuntza sailetikan eta osasuna arlotikan etorreko zaizkikun azken jarraitbideen zain gaude, urrian hau edanak martxan jarri edo ez.
garbi dakiguna da ikastetxeok konziliazio familiarrean ere lagundu behar dugula. Eta horietarako eskaintzen dugu bai goizeko zaintza eta baita jangela zerbitzua ere. Goizeko zaintza 7:00 bederatzitara eskaintzen dugu, 3 urteko gelatikan LH laura arte. Hor erabiltzaileak ez dira kopuru handian, orduan hor bermatzen da mailako zaintza bat izatea, eta aldiz jangelan bai da erabiltzaile kopuru desentia dakau, eta orduan aurten musikagela, gela aman komunak ezin direnez erabili, gure musikagela eder badakagu, eta hori jangela bihurtu dugu. Hor 2 maila bertaratuko dute, bertan bazkalduko dutenak, eta zaintzak ere mailazka jangela orduan mailazka antolatuko ditugu. Eremu oso desberdinak erabiliz. Ba alda kezkarik gurasoen aldetik egoera berriaren aurrean, eta irakasleen aldetik, zalantza egoera honetan zein da positiboen protokoloa? Bai da, irailaren hasieran dei bat baino gehiago jaso gendula familiengantikan kezka hori somatzen zen. Eta bate baino gehiago esan zigun, igual hasieran ez zala hasiko, edo ikusiko zula martxa nola dan, baina gaur irailak 10 familia hauek ikastetxean bertan daude, ezta? Nik usten dut, martxan hasten geanean, gu ere bai eta familiak ere bai, jungeala pixkat lasaitzen. Eta normala da, hasierako kezka hori, dan noi sortzen digu, egoera berri honetan nora bideratuko gaituen. Baina martxan hasita, lasaitu gea, eta esan dezakegu ondo gaudela. Langilegoaren aldetikan, hasieran bazauden kezkak, antolatu behartzean sarrera irteerak modu desberdinean, eskalonatuan, lagundu inbertzan, lagundu inberda gaina guandikan ere, temperatura hartu behar da, sarrera guztietan, eskua garbitu hasi berta izkile. Orduan, protokolo guzti hortan, idatzita dagona, paperak oso ondo dana, oso ondo soportatzen du, baina gero egunerokotasunean bazauden kezka batzuk hasiera batetan, eta orain aurrera guazen enean gainditu ditugunak. Justu aurreko astean jaso genduen ikuskaritzatikan protokolo bat, zein dan jarraitu behar duguna. Berak bere izten du, ezta? Etxian emango litzateke kasua, familia bera jartzen da osasun zerbitzuekin harremanetan, froga egiten du eta positiboa izango litzateke, ikastetxera komunikatu behar du. Aldiz, guk hemen ikasleren bateengan sintomaren bat somatuko bagendu, horretarako prestatuko COVID gela bat. COVID gela horretan egongo litzateke, eta guk familiari dituko genioke, eta familia bertaratuko litzateke, aurra hartu edo bere seme alaba hartu, eta joan beharko luke etxera eta frogak egitera. Bitarte horretan guk ikastetxe bezala jarri behar dugu baita positibo emango alugero amaitzean, jarri behar dugu harremanetan gure esilakin, hau da, osasun zailetekan daukagun erreferentziakin. Berari komentatu behar diogu, aldi berian baita ere komentatu behar diogu gure ikuskariari, eta baita ere prebentzio zerbitzua bideratu behar dugu. Eta gero, hau edanak zuzendaritza gehi 3 estamentu desberdinak elkartuta, erabakiko genduke zein eraman behar diren aurrea pausoak. Eta beraiek esandako guzti horrekin egingo genduke, edo rastreo bat, ikasle zuzenenak zein dian, edo gela egonkorrekoa dan, edo kasua bakoitza aztertu egingo da.